Apa hiruk teh arah caleo. Bueno, irukote, aizuek galdera bat, zuek erri-zerri zabiltzate orain kontzertuak eskaintzen, musika jotzenan eta hemen abesten, kantuak eskaintzen. Zein dira plaza errazagoak, Jon, herrietakoak, ala telebistakoa? Guretzat, niretzat telebistakoa, fibe. Kostuma handia. Ez oso kostuma. Bideoa sartzen dela, nien aiz hausartan, ahmarean, baina. Gero plazetakoak, patxaran pixka hartzen dugu, eta plaza handi bat izan gero. Hor errazago jontzen eta ez da. Errexagoa da. Ongi ditzen bade mazaizue, bukaeratik hasiko gara. Zuen azken bideoklipa ikusiko baitugu, eta gero segituko dugu hitz egiten. Beti forman, siberrutz. Praran banan, hebe meti forman, nene botza ere beharrian gilikatzen, ai, ai, ai. Aitzina reggae dantzan Zeunden metiziekin gozatzen Hortaz sekulan aspertzen Txiberutik bekira beti iruz partitzen Ta sekulako amodioz betek jartzen Zeunden metiziekin gozatzen Hortaz sekulan aspertzen Txiberutik bekira beti iruz partitzen Ta sekulako amodioz betek jartzen Jon, irudiak ikusten ari ginela denokari ginen horrela, ezta? Gorputzarekin horrela eginez, eta zuek ere bai? Beti forman ditzen da kantua, beraz, piskatel burua hori da. Mugitzea, ezta? Mugitzea, bai. Jon, zure ustez zer du urrigiak hain gustagarria izateko? Netako jekea da adin hoetakua, bai gazteek tipiak behatzen arute, bai zahaguek, adinetakuek ere behatzen arute, piskat popular musika bat da, ahazkenean jekea, eta din horren bidez netako ere, jendea honitz behatzen ahar dute. Txiberrutz taldeak, erota ezagunagoak, oso ezagunak zarete. Nola sortu zen, hau? Gordean, hau gu bateri jolearekin hasi ginen, duela marrute, ideia, jege talde baten mutatzea lagun artean, eta bizbairu lagun atseman, ez ginen denak bortzaz musikariak ere, baina hasi gira zukola egin, papapap, eta emeki-emeki hasi da, ora sei kantu egiten, Eta jaranik jendeak kontzertu entzat galde egiten ari, ordean hasi gira kontzertu txikiak egiten 6-8 kanturekin, eta ara, orta iklan da kantu berriak eta otoloagoak egin nahian, hobeki zaiteko esena gainean ere, eta ara partitu da afera. Ez zinezten denak bortxaz musikariak, ez zarete denak bortxaz siberutarrak, Txomin? Bai, justuki, bai. Esaten du, ez zila musikariak, baina ne ustaz siberutar guziak dira piskat musikariak, talantzariak, beraz. Bai, esan ez zuna ez gina profesionalak astapen batean, baina nirentzat han siberuan deak dira kantari oso onak eta ongi bizitzemute ingurumena. Baina nina ez kostakoa urkuna jana iz, beraz. Piskat denetan ibiltzen naiz, eta asko maititu txilutakak horrengatik, eta bizipoza, eta abestiak oso eta traizioa oso mantendua dan. Eta horrek asko laguntzen du, ez da? Bai. Nola zoazte, ze fasetan zaurete, gozatzen ari zarete zuen proiektuarekin? Eta bai, bai. Hor, ari gira mementu horretan, egun, ari gira gauza nitzen egiten, bai sajua hor din haste buruaz kaze konzertu emaiten ditugu. Gero ari gira estudio baten muntatzen ari, jake behar behita ez dugura siberuan bortxaz estudio bat egipika egiteko edo hor din behar dugu eraiki. Eraiki eta hor din ari gira baten eraikitzen eta ari gira pentsatzen igugarren disko batetan hor din lan asko baditugu eta entxeatzen dugu dena albezain ongi eramaitea. Jon, lehen abestia Euskal Vibrazion izan zen? Euskal Vibrazion. Lehen albuma Maule Mufin izan zen, 2018an. Nola sentitzen da bat bere abestiak jendearen aintzinean ematen dituenean? Drole egiten du, hor gero lehen diskaren zat hasi ginen kontzertu emaiten, eta ez gauza da, diska ateratzen delarik, gero urte bat eta gero ikusten da jendeak ezautzen duela, eta hor da jakasta ikusten edo partekatzen egiazki gure emozioak eta publikoarekin, eta biziki hona da hori. Eta Txomin, nola sentitzen zarete zuek zuen abestiak badakizkitela edo ezagutzen dituztela konturatzen zaretenean? Ba, dira, sartu naiz bigarren diskoan iteko siberutzen, jarrean ni publiko bezala sartu naiz. Lehen disko asko maitatut, bigarrenak izan duena jakasta bikaina zen, eta ia beti forman kantua, jendeak hasten da abesten, beraz, konfientza hundiarekin, nahi duguna esateko, eta jendeak sigitzen du,
izan gazteak, zahagoak ere, baina oso ongi hartua da. Bigarren lan bat iritsizten 2008 batean, Jon, Onkizina izenekoa. Gai asko lantzen dituzue, imigrazioa, politikaria, konfinamendua, euskara eta gai sozialak kontsideratzen dituzue zuen ardatz? Bai, jeposta. Horrentako xibogotak ez abesten dugu ere. Biziki importanta baita guretzat. Biziko importanta da aipatzea gure ingurumenean diren gauza guziak. Bai hizkuntza, bai politika aktuala nora pasten den, bai presoak, presoen egoera ere. Oiko jo biziki importantak dira guretzat. Horrentako ere, kanto eberriak egiten ditugu eta pixka bat aipatzeko munduen ahazoak eta guk bizitzen ditugun ahazoak. Eta arrakasta handia baduzuela biztan da, kantu ederazkoak ere bai, horietako bat entzungo dugu, gozatuko dugu, Maure Muffins. Errepika batetan nagunen artian, erret moaren garri bat atzaman genian. Sekulan entzenek seberra sokuan, erragamofen ez daileko izenian. Aldi bidi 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 bidan debedi, entzune zazieko erragamofen. Jon, zein izan da zuen arrakastaren gakoa zure ustez? Zein egatik dago? Bai, alako arrakasta. Ez dakit bat ere. Gu lagun artean ari girela, eta egiazko dena emaiten dugula, ageri dela ere lagun artean girela, eta ikuste emaiten dugun dena. Eta ez da interpretazio bat. Guk sortu kantuak dira, eta egiazko emozioan ikuste ulertzen dutela beste aldean ere. Niretzat. Bai, eta ikusten da, zuen bideoklipetan inguratuta zaudetela lagunak eta jende asko daukazuela aldamenean, ez da? Ba, hori sentitzen da, ni tunitzen Siberuan, entxaiuetan, bai du, bihiru lagun beti, pasatzen direnak naturalki, eta bo, jonek ez du hori situen zanen, baina bai du abesari osoan bat, eta energia ongi transmititzen duena, eta gainera inguratua da abeslari hori talea hon batekin, beraz, esan behar da, jegean, bagdari abeslari hon bat, hitzako ongi transmititzen dituenak, eta badu bere ekipagi beran. Baina, nireztaz hori izan da, Siberua piskata jarroa da, musikari nahiko, musikak respetatzen dugu, hain batean, Siberua esaten duen lehen, eta bai, lagunak eta hori da, hori izin da, ezin hobeto da, ongi inguratua izatea. Beti, eta esan behar da ere, azken aldean lortu duzuela zuen lana profesionalizatzea. Iparraldean bada musikari estatutua edo kulturgileak badu beste babes bat, ez? Bai, esantza badugu Frantziako ere muan izaitea intermitentzia, deitzen dena, bai teknikarien zat eta bai musikarien zat edo artisten zat. Tordin, guk baliatzen ahaldugu sistema hori. Geo egane jaiteko, Siberuan montatu dugu elkarte bat, Siberoko proiektu kulturalak sustatzen dutinak, bai profesionalak eta bai ez profesionalak ere. Siberoko proiektuak horoko gean bai dantzan, musikan, antzerkin. Eta hori montatu gori duela orain laurte, hiru laurte eta Siberutz bahne ere. Eta hori elkarte hori esker ere, ebe deklarapenak ukaitan alditugu. Haniz ez egresago intermitentzia bariatzen aldugu. Eta egan gira 2008 batean, bazentalean profesional bat, bat egin joilea. Eta horreiko egunean, bedatzi gira, kasik amak, menz da joan, wano deklaratu behar dena aurten, eta bedat batetik amak profesionala bilakatzen gira hor. Eta horre laguntzen du, lanean jarraitzeko aurrera begira, etorkizunerako ze proiektu dauzkazue esku artean, hirugarren albuma adibidez? Hirugarren albuma adibidez, bai, ordean nuela, egan bezala gure estudioa bukatzen ari gira, eta lehenik gela potolo batekin, eta gero atxemanen gira kantu behien egiteko, baitugu iruz palau, baina demoraktzen dugu guri plazer egiten duen musikaren egiteko ere, ara zerbait ona emateko bestentzat. Eta jakin behar da, bai hori intermitentzia hori, piskat polemika da musikarien artean, intermitentzia izateko bari dia egin konzertuak. Eta Siberutzek duen aukera bat oso jarroa dena, da Siberutzekin bakarrik itan dugula hori. Badu eskara bat, eta
Beraz, badugu aukera hori, elkarrekin musika bat egiazkizteko, dola berroita marurte bezala. Ez izatea, ni adioz txalapartariana, betut beste talde asko, beraz, badira horako arazu batzuk, baina orain badu aukera hori, eta hori asko erresten du, eta orain estruktura bat izanez, eta elkarlanak iteko asko zerresago, serioski, ba, berritza bat dugu, izan duena, ba, bagabiarekin difusioa ere egiteko laguntzen digute, beraz elkarlanak guzi horiek, estruktura guziekin, eta ba, hori da, elburua apiskat, ongi mantendu egora hori, eta pikoarekin atxiki erlazio hori.